Beste gomendio bat, bueno, nik ez naiz oso ona saguarekin eta, bueno, zenbait arazoki ditut. Orduan, kontuz, bai, sagua erabiltzerako orduan, bai, eskuarekin, ibiltzen bagara, bi atxamarrekin ibiltzen gara gora eta bera, nahi gabe egin dezakeguna da pellizko moduan, ez da, behera edo aurrera. Eta horrek egiten duena da, bai, pantailan agertzen dena, edo handitu edo txikitza. Orduan agian, bagaude lanean, hemen saguarekin dokumentu batean, eta nahi gabe dokumentu hor dagoena handitu egiten da edo txikitu egiten da. Zergatik, hemen saguarekin, bi atxamarrekin edo atxamarrekin ibiltzeak orduan, bai, ikusi delako, bai, edo handitu edo txikitu egin dira zuk emandako agindua. Adibidez, nik orain handitu egingo dut pantaila, pantailan gaudenean, orain sagu. Ikusten duzuen? Handitu egin dut, eta orain txikitu. Bai, pellizko moduan aurrera, eta atzera egin, eskero eta hor, hartuko dugu nahi dugun tamaina. Orduan, ikusten baduzue, bai, ikono horiek edo dokumentoren bat asko handitu edo txikituen bada, ba, hori da, nahi gabe saguarekin hori egin dugulako. Aldiz, taktilarekin egin eskero, ez ego hori gertatuko, baina saguarekin bai. Beste gauza bat gertatzen dena da, adibidez, oso trebeak ez garenak sagu mota hauekin, ba, sagua oso sensiblea dela. Orduan, hori aldatzeko aukera ere badago. Konfigurazioan sartzen bagara, sartuko gara personalización, temas, eta configuración del puntero mouse. Eta hemen, aukera askoren artean, babiatuko dugu, eta hemen badago aukera bat, opciones del puntero, bai, jartzeko, bai, sagua mugitzeak orduan, astiroago mugitzea, edo azkarrago mugitzea, edo gure mugimenduei hobeto erantzuteko aukerak ere badaude. Orduan, honekin jolastu nahi baduzue, jolastu daiteke. Zeren, eskuko sagu bat ez dugunez, zailtasun handiagoak egon daitezke, gero gordetzeko beti aplikar.